Arratsaldeko 5:00 56 minutu igaro diren honetan, Larrazabalek eta Muruak Eibarko Astelena pilotalekuan jokatu duten lauterdiko B-serie txapelketako A multzoko lehen jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Larrazabaltzen favorito eta pronostikoak aisa bete ditu 22 eta 5 irabazi baitio Muruari eta honen bestez, datorren astean Iker Larrazabalek Asier Agirreren aurka jokatuko du, aldiz Muruak Espositoren aurka, partida analisi gutxi merezi du. Hasieratik Iker Larrazabal gauzak oso argi zituela hasi da, sakeak oso ongi egiten, abiadura emanaz pilotakada bakoitzarekin Muruari min eginez eta Murua defentsan ere oso kamuz ikusi dugu, bere buruari oso aukera gutxi sortzen zizkion, aukera zuenean ere ez zuen ongi baliatzen edo oso zuzen egi behar bada jokatzen zion Larrazabali, horregia da tarteka min egin diola, baina 12 eta 2 aurreratu da lehenengo atsedenaldi horretara. Bigarren zatian lehendabiziko bi tantoak Larrazabalek egin ditu, baina gero egia da Muruak beste pare bat tanto on egin dituela, ezker horman ongi gurutzatu horietan pilota eta behar bada hor zalantzaren bat edo beste sartuko ziola pentsatu genezakeen, baina ez da horrela izan. Larrazabalek oso ongi jokatzen jarraitu du, hor gainera ezkerrean atzamarren batean edo mina zeukala pentsatzitekeen Amurrioarrak horrek zalantzak sortuko dezizkion, baina ez, gero ezkerrez eta erremateak egin ditu, abiadurarekin ere ibili du pilota, gainera gaur beste pare bat baliabide gehiago ere ikusi dizkiogu Larrazabali, izan ere orain artean Ormabikoaren bitartez eta ez zuen ia jokatzen, eskuinez boleaz behar bada bat edo beste egin izan du, baina gaurkoan benetan bi Ormabiko ederre egin ditu legezarrean, eta hori ere berrikuntza izan da Larrazabalen jokoan. 18 eta 4 iritsi da bigarren etenaldira, eta gero Muruak tanto bat besterik ez du egin. Egia esan gero 22 zuzenean joan da Larrazabal, oso kontzentratuta jokatu du norgehiagoka osoan zehar, orain artean behar bada horixe falta izan zaio Amurrioarrari, eta gaurkoan baina ofizio handia erakutsi du, pixkanaka gora egiten ari den pilotaria da. Egia da Larrazabalek lehengoan aurrekanporak eta jokatu behar izan zuela Aldaberen aurka, aurrekoan Zubizarretaren aurka jokatu zuen aurrekanporaketa eta hor galdu egin zuen, hirugarren astez jarraian jokatu du lauterdian, eta sentsazioak ere beste batzuk dira, ez behin jokatu duzunean, egia da lesionatzeko eta min hartzeko probabilitate handiagoa dagoela, baina sentsazioak hartzeko eta gauzak zuzentzeko askoz ere egokiagoa da aurretikan jokatzea, eta Murua berriz gaur hasi du txapelketa, eta esan gauza asko hobetu beharko ditu datorren astean Espositoren aurka jokatzeko. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan, agur!